Ana Otadui Bizkaiko Batzar Nagusietako lehendakariak ateak ireki 2024 programaren barne, Goierriko harrera familiekin Euskadin dauden 50 gazte inguru hartu ditu Gernikako batzarretxean. Ekimen horren barruan, Ameriketako Euskal Diasporatik etorritako gazte talde batek hainbat aste ematen ditu udan Euskadin, Euskal Kulturan murgiltzen eta bertako familiekin hartu emanak estutzen. Ateak ireki proiektuaren helburua Euskadiren eta Estatu Batuetako Euskal Komunitateko gazteen arteko zubiak eraikitzea da, eta aurten 16 eta 25 urte bitarteko gaztek hartuko dute parte. Bizkaiko Batzar Nagusietako lehendakariak karrera egin dio taldeari, foru parlamentuan eta munduan zehar sakabanatuta dagoen Euskal Diasporaren zati txiki horren esperientzia pertsonalak ezagutu ahal izan ditu. Otadui eurekin ibili da batzarretxeko egoitza nagusietan, bisitatu duten lekuaren garrantzi historikoa azalduz, Iñaki Goirizelaia batzen ateak irekiko zuzendariarekin batera.